niretzako jolazti behar da aurrak euskaraz ondo pasatzeko gune bat eta beraien artean lagun txiki batzuk egiteko toki bat da. Hau da, gainera euskaraz ongi edo lasai egoteko eta eskolatik kanpo euskaraz hitz egiteko. Helburu nagusia da aurrek ondo pasatzea, baina euskaraz hitz egiten edo beraiek hitz egitea saiatzen. Euskaraz hitz egitea ez dela derrigorrezkoa, baizik eta lagunekin edo familiarekin egoteko beste hizkuntza bat normala. Amairu lagun gera guztiok argiak, ezkaitu bildutuko. Saiatzen gara gero eta jarduera anitzagoak egiten, adibidez gaur bertan eskulanak, ikusi dugu pelikula bat eta kanpoan ere kirolak egiten aritu gara. Ez dela derrigorrezkoa euskara. Gure ustez, euskara derrigortzen bada, euskara ez dute maitatuko. Orduan gure helburua euskara maitatzea da. Bihar dugu jana, horretik eskatzen dugu herri altxobana. Biderako ere berriz, bihar dugu jana, horretik eskatzen dugu herri altxobana. Horretik eskatzen dugu herri altxobana.